Eguneko ospitala barne medikuntzak kudeatutako espazio bada, eta hau ez da gauza berri bat, baizik eta 2016an sortutako leku baten edo espazio baten garapena da. Azken finean guk geneukan behar bat, ospitalean askotan ingresatzen ziren gaixoak ikusi ahal izateko eta beraien ingresoa ekiditeko espazio bat behar genuen eta horren garapen bada. Azken finean hau orain honi eguneko ospitala deitzen zaio, baina ez da eguneko ospital bat modu normalean, zeren gaixoak egunean zitatu ditzakegu eta gaixoak egunean etorri daitezke balorazioak egitea, eta ez da larrialdi zerbitzu bat ere ez, zeren gaixoak aurretik handeitu gabe ezin ditugu hartatu. Orduan ñabardura batzuk badaude, urgentzia eta ospitalderiaren arteko ezberdintasun batzu daude, eta azken finean honen objektiboa da larrialdi zerbitzuak eta eguneko ospitalak osatzea, baina ez da beraiek sustituitzea, ez da helburua hori. Helburuetan bi helburu nagusi ditugu. Bat, helburu klinikoa da, eta helburu klinikoa da gaitz kronikoak dituzten gaixoen ospitaleratzea ekiditea. Orduan, gaixoak deskonpensatzen direnean, hemen hartatzen ditugu beraien ingresoa ekiditeko. Hori da helburu nagusia. Eta hori gaixo kronikoetan demostratu ahal izan dugu. Orain egia ere profil ezberdinak hartatzen ari gehala, anemiak dituzten gaixoak eta hauen gaixo hauen ospitaleratzea ekiditea saiatzen ari geha. Eta gero bigarren helburua izango litzateke ere garrantzitsua da ikerketarena, eta guk orain enfermedade praktika avanzada deritzona daukagu, eta beraiek etxetara bidaliko ditugu gaixoen ospitaleratzea ekiditeko, eta hori aztertu behar dugu ze profil zehatzetan izan daitezken erabilgarriak erizain hauek, eta hori da orain ikertzeko objektibo nagusiena. Eta gero, bigarren objektibo bat daukagu ikerketarena, eta da larrialdiko zerbitzuarekin plan funtzional bat egitea, ze gaixo joan barrian larrialdetara eta ze gaixo etorri barrien onera ongi definitzea. Oroar, Ibanek adierazi duen bezala, guk hemen atenditzen dugun pazientaren profila, paziente pluripatologiko bat da, alare kontuan izan behar dugu paziente pluripatologiko guztiak ez direla gure zerbitzuan atenditzeko subsidiarioak, hortaz, kriterio edo irizpide batzuk bete behar dituzte, eta horretaz gainera, barne medikuntzako taldeak, zein beren kabezerako medikoak erabaki behar dute paziente hauen inklusioa edo PAMI programan barneratzea. Hala ere, kontuan izan behar dugu, pazientea beti onera etortzen den momentuan, bere patologia kronikoan alterazioaren bat edo deskonpentsazioaren bat izan behar dula. Oroar, lau atenditzen ditugu, BGBK edo biriketako gaixotasun busatzaile kronikoa, bihotz gutxiegitasuna, prozesu febrilak edo infekziosoak dementzian, eta hepatopatia. Kontuan izan behar dugu baita ere, zerbitzu honetan ezin ditugula osasun arazo guztiak atenditu edo hartatu, batzuk urgentzitara juteko dira, adibidez, erorikoak, hemorragiak, ultzerabaskularrak, beste espezialitate batzuekin egon daitezken arazoak edo kirurgiak. Behin hau azalduta, pazientea modu desberdinetan etorri daiteke zerbitzura, alde batetik pazientaren beraren eskakizunez, bestetik lehen mailako arretaren taldearen eskakizunez, eta azkenik egoitzetako taldearen eskakizunez, paziente instituzionalizatuen kasuan. Guztiek aldez aurretik telefona euskorraren edo paziente fragilaren telefonora deitu beharko dute, edo harremanetan jarri beharko dira, erabilgarri dagoen ordutegian, goizeko 8:00 7:00 urteko 365 egunetan zehar. Deia kasuen kudeaketako taldeak atendituko du, hartatuko du, eta egoeraren arabera, hobekien egokitzen den konponbidea emango diote pazienteari. Lau izan daitezke gutxi gora bera. Telefono bidezko arreta, zita presentziala eguneko ospitalean, zita presentziala edo telefonikoa beren barne medikuntzako mediku erreferentearekin, eta azkenik zuzeneko ingresoa. Etxetik, zuzenean guk esleitutako logela batera, urgentzietatik pasatzeko beharrik gabe. Hori onura handia da gure paziententzako, izan ere, askotan ingresatzen duten pazienteak dira, eta beraz, urgentzietan egon daitezken ordutxo horiek aurreztea
onuragarria da beraientzat eta bai guretzat baita ere. Behin pazientea eguneko ospitalean zitatzen denean, eguneko ospitaleak egiten du jarraipena, ekipoa izango litzateke medikua, erizaina, enfermero de praktika avanzada edo etxetara jun daitekeen, domizilotara jun daitekeen erizain berezi bat, orain duela gutxi txertatu deguna, eta azkenik auxiliarrak. Behin balorazioa eginda, pazienteak ospitaleratzeko beharrik ez baldin badu, jarraipena ondorengoek egin dezakete. Lehen mailako arretaren esku gelditu daiteke jarraipena, kasu kudeaketako erizainak edo taldeak mediku internestarekin batera egin dezakete, bigarren zita bat jarri daiteke baitare eguneko ospitalean, bigarren balorazio bat egiteko, bestetik ere epak delako erizain berezi horiek etxera juteko aukera dute egun batzuetan zehar, eta azkenik kasu berezi batzuetan eta kriterioak betetzen dituzten kasuan, etxeko ospitalizazioarekin harremanetan jarri gaitezke, etxera juteko eta tratamendu berezia jartzeko, pazientea estabilizatu arte. Onura nagusia paziententzako da. Bere gaixotasunen kroniko okertzen denean ez dute urgentzietara joan behar, zeren familiako medikuarekin harremanetan jartzen dira edo barne medikuntzako medikuarekin eta unitate honetan atenditzen dute. Eta horrela bere pazientea ez dute urgentzietara joan behar, hori onura da paziente honentzako, beste paziententzako guztiak eta urgentziak arintzen dira ere. Osakidetzan, paziente pluripatologikoen edota gaixo hauskorren arreta prozesua diziplina anitzekoa da. Osasun kontrolak, patologien jarraipena eta komunitateko pazienteen etengabeko arreta lehen mailako arretako taldeak egiten ohi du. Bere patologiaren baliozko deskonpentsazioaren ondorioz, pertsona baten premia larria izanez gero, osasun zentroko erreferentzia taldeko profesionalak ebaluatzen du, eta dagokion ebaluazio klinikoa egin ondoren, laguntza eska diezaioke epakari ezegonkortasuna garaian etxeko arreta intentsiboa behar duten gaixo pluripatologikoei eta paziente kroniko konplexuei arreta ematen dien praktika aurreratuko erizaina da. Ebaluazio sakonagoa edo arreta espezializatuagoa eskatzen duten ezegonkortasun maila handiagoa antzematen denean, lehen mailako arretako taldeak beste baliabide batzuk aktibatu ahal izango ditu. Hala nola, gaixo kronikoentzako eguneko ospitaleko arreta edo baita barne medikuntzako departamentuan ospitaleratzea ere, paziente bakoitzaren egoeraren larritasunaren arabera. Lehen mailako arretako profesionalen eta barne medikuntza zerbitzuaren arteko koordinazioa etengabekoa da. Elkarlaneko bilerak egiten ditugu hilero, baliabide hau aktibatzea eska dezaketen pertsonen egoera eta beharrak ebaluatzeko. Barne medikuntzako taldearen laguntza behar duen premia larria sortzen denean, bi taldeen arteko komunikazio zuzena da, pazientearen arreta hobetuz behar handiena duten uneetan. Pazienteak etxera itzultzen dira lehen mailako arretako taldearen jarraipen intentsiboa jasoz, etengabeko arreta bermatuz. Gure ustez, epakak baliabidea aktibatzea beharrezkoa den kasuetan lehen mailako arretako taldearen jarraipenarekin batera jarraipena indartzen du eta pertsonaren osasun egonkortzean laguntzen du bere egoeraren gaineko kontrola hobetuz.